Ikamio ongi etorria Txapera. Eskerrik asko, Joni. Zure sorterrian daude, Andoainen, Bastero kulturgunean. Ondo, ez? Bai, lehenengo aldia da egia esan olako leku baten elkarrizketa bat egiten dudala, eta herrian gainera ere, asko zero beto. Ondo, uda atzean geratzen ari da, eta bikini hitza aipatuz hasiko dugu elkarrizketa, udari dago lotuta ezinbestekoan edo ur jardueretara, baina hitz horren atzean dagoena da zure lan berriena eta oso bestelako kontuak ere jasotzen dituena, ez? Egingo diguzu bikini zure lan literario berrienaren laburpentxo moduko bat? Bikini hitza bainu jantzi bat izan daiteke, eta pixkat hitzarekin jolastuz baita ere, bikini da Mediterraneoan gehien bat urdaiazpiko eta gazta osatutako sanguitxari ematen zaion izena. Eta pixkat hitzarekin jolastu nahi nuen, liburu hau haur literaturari begirata dago, eta bikini azkenean da neska batek, neska baita pertsonaia nagusia, bere burua nola sentiarazten duen, ez? Eta da bi ogixerren artean sentitzen du bere burua. Eta bi ogixerra horiek dira bire bi lagun, bat jazarria da itxuraz eta besteak jazartzen du. Edo jazarpena egiten dionetako bada. Orduan berak bikini hitza jolas moduan erabilita, bikini bainu jantzia agertzen baita, sandwicharen izena agertzen baita, ez pixka horrekin jolastuz, bere sentipenak edo adierazi nahi izan ditut, ez? Hainbeste azken urte hauetan aipatzen den begiralearen edo horre geldirik dagoen pasibotasuna adierazten duen pertsona horren papera, ez? Ze azken finean pertsonaia honek egiten duena da bikini moduan sentitu eta jazarria dagoenarekiko bai sentitzen duela alako pena edo gaizki eginda dagoenaren sensazioa, baina bestalde batetik ez ditu lagunak galdu nahi, ez? Eta orduan tarte horretan dagolako jarri nion bikini izena. Prentsa horrean bullyinga hitza aipatzen da. Adiera hori berri xamarra da, baina oso jokabide oso aspalditik, oso zarra dan, antropologiaren ikuspegitik ere aztertu beharrekoa, ez? Arraza, identitatea edo elementu fisikoen kontura, ez? Gizakiak badauka alako fijazio bat, ez? Ezberdina dana egurtzekoa, ez da? Bai, nik bullyinga azken urte hauetako zoritxarrez modan edo zorionez modan dagoen hitza da, eskoletan beti egon da bullyinga eta beti egongo da, ez? Beti daukagu fijazioa, behar bada gure gabezietatik abiatuta eta gabezi horiek ikusi gabe beste norbaitengan jartzen dugu gure begipuntuaren xedea, ez? Normalean izango da gure gabezia hori estali nahi duena edo guk gure burua gutxiagotzat ikusten dugunez beste horrengan jartzen dugu indarra eta gurea ezkutatu nahi izan dugu, ez? Baina hala ere bullyinga eskolan bai jartzen dugun zerbait da, baina azkenean bullying hitza zabalduta gizarte osoan dago. Izan liteke arrazagatik, izan liteke generoagatik, edo izan liteke, badagolako edo oso ausarta garelako anonimatoan edo anonimoki hitz egitea. Azken hilabete hauetan, edo hilabete batzuk modan edo zoritxarrez bogan egon zen kasua izan zen Rubialesen kasua. Rubialesen kasua pertsonalki oso ondo ikasita daukagu, gaizki dagoela esatea, baina sare sozialetan begiratzen baldin badugu, Rubialesen aldeko mezuak izugarri pila izan ziren, ez? Orduan, anonimoki jokatzen dugunean oso ausarta gara. Eta iruditzen zait, hori adibide bat dela, ez? Gizarte honetan azken aldian gertatzen dena, eskolara bideratu beharrean, adibidez, sare sozialak, izan liteke lanean mobina edo esaten dena, ez? Bat baino gehiago dago eta deno dakigu eta nik uste dut honok egin dugula, bazpare ez dut honen ondoan esegin nahi, edo honekin ez duken lan egin nahi, honengatik edo haregatik, ez? Eta antropologikoki zu diozun bezala aztertu beharreko zer dela iruditzen zait. Bada horrean jaso genuena eta ja dagoeneko zuk lehenengo erantzunen aipatu duzu, eta protagonistaren ikuspegia ez baita ez biktima, ez erasotzailea. Deserosotasunetik idatzitako
lan bada, esan protagonista deserosotasun horretan, ez? Horren baitan sortu edo altxadezu protagonista? Bai. Aurrengan izan liteke, errepikatuko dut berrez, ez? Helduengan ere ez. Egiten duen hori gaizki dago, ez nago horren alde, baina ez daukat eduki behar dudana bat adierazteko, kasu honetan heldu bati, zer gertatu zaidan, eta beste alde batetik jazarpena egiten duena edo erasotzaile horren laguntasuna ez dut galdu nahi, ze horrek du boterea. Orduan, nik boterearen taldean baldin banago eroso sentituko naiz. Aldiz, jazarria dagoena defendatzen baldin badut, litekena da boterea duenak ni ere edo jazartzea edo nire kontrako zerbait esatea, eta hori ez dut nahi. Orduan, horiz lehen aipatu dudan biogixerren arteko hori da, azkenion. Ikuspegi hori ere, nolabait, hartu izana bada nolabait gehiengo harite zaigun interpelazioa, ez? Azkenen gizarteko elementu eta eskala guztietan badaude iritzi liderrak, ez? Eta horiek eragin handia dute besteengan, ez da? Bai, eta nik kasu honetan irakaskuntzan egiten dut lan, baina eta beti hori da nik azken batean azpimarratu nahiko nukena, ez? Jartzen dugula aurrengan edo txikienengan beti fokua eta hau egin behar duzute, baina eske helduek ere gauza asko ditugu ikasteko, eta horietako bat da boterea izan liteke, botere politikoa, izan liteke iritzi boterea, edo izan liteke botere estetikoa, ez? Sare sozialetan ikusten ditugu 17 urteko Instagramerrak operazio estetikoak egiten, eta horrek azken batean zer egiten du, besteen iritzia, besteen ikuspegia aldatu. Hori izan liteke esparru guztietan, aipatzeagatik futbolean zerbait pasatzen da, edo talde batek zerbait egiten du, eta olatu adaki batzetik, ez? Eta azken finean da, gizaki dauzkagun portaera dira. Ez badaukazu oso argi edo zerbaiten kontrako indarra ez baldin badaukazu, olatuan joatea oso erosoa izaten da beti. Eta era berean, aipatu dezulako, irakaskuntzan ari zara, zure lanbidea hori da, irakaskuntzari lotutakoa, eta nire autokatzen zaitu orain gurasoaren paperean jartzea, baina egia da, sentsazio daukat irakasle hori geroz eta ardura gehiago jartzen zaizkizuela, edo inpresio daukat, ez dakit, beste esparru batzuetan egiten ez dana, esango nuke baita familia barruan, etxean egiten ez dana, badirudi geroz eta exigentzia gehiagorekin dagoela lotuta zuen lanbidea, ez da? Bai, labur, labur. Hamarkadetan aldatuz joan da irakaskuntza. Niri grazia gehien egiten ditena da, nola esaten duten, sukaldaritza erakutsi behar zaie, balore zibikoak erakutsi behar zaizkie, ez dakiz zertan erakutsi behar zaie, ez? Eta gauza batzuk esaten duzula, orduan etxean zer egiten dute, ez? Gauza batzuk etxetik etorri behar dute, noski, elkarlanean irakasleekin eta hezkuntzako langileekin, baina semea, alaba edo zure zaintzapean, tutoretzapean dagona, zure tutoretzapean dago, ez? Eta eskolan pasatzen baldin baditu urte bateko 16a, beste guztia zure esku dago. Orduan, bai gertatzen dena da, eskolan egin behar du, eskola asko aldatu da, baina etxetik ere. Eraman behar du motxila, eta gero motxila beteko dugu eskolan baita ere, baina denon elkarlanean. Bai, zeren, eta etxeko batea izten denean intimidade horretan ere gurasoak eredu izan beharko lukete gauza askotan, ez? Bai, aur batentzat... Baloreetan, bereziki. Bai, aur batentzat heldua eredu da, heldua izan daiteke irakaslea. Azkenean denbora asko pasatzen du pertsona horrekin, eta gauza asko kontatzen dizkio urteak aurrera joan ala gurasoei kontatuko ez dizkienak behar bada, ez? Baina gurasoek izan behar dute eredu. Eta egon daitezke fruta egunak eskoletan, astean behin gutxienez fruta eramateko, ez? Eta baina esaten zu, baina eske hori oso ondo dago, egun oski, baina etxetik ere bultzatu behar den zerbait da. Adibide, sinpleena jartzeagatik, ez? Bikini irakurrita zer sentitzean nahiko zenuke? Irakurriak zer sentitzean nahiko zenuke? Enpatia ariketa bat da, deserosotasuna sentitzea gustatuko litzaidake baita ere. Nik argi daukat errealismo kritikoak bere garaian, Bigarren Mundu Gerra amaitu zenean, erabaki zuen aurren ipuinak alegiazko haiek, Perrault edo Samaniego,
pixka bat aldatu eta errealitatera ekarri behar zituztela aurrak. Niri iruditzen zait, aurrek ikusi behar dutela horako kasua badaudela. Hau da, literatura bat badago, Jul liburua dago, oso ezaguna den adibidez, ez? Bere pertsonaiak egurrezkoa da eta galtzen ditu atalak, bullyinga jasotzen duelako, oso simbolikoa da. Baina nahiko nukena da, bueno, deserosotasuna, empatia garatzea eta bueno, ez da igual olako bukaerako mezurik egon behar eta ez, baina bueno, ikustea benetan badagoela, ez dela liburuetan agertzen den zerbait, liburu kasuetan ez, literaturak ere baduela. Bueno, irakasle zara, zutabegia prentxan ere, beste hainbat egitasmotan ere murgilduta zaude. Idazle noiz izan behar dezun, zer horrek aukeratzen dezu edo nola izaten da hori? Bueno, nire buruarekin badaukatolako talka bat eta da nire burua ez dudala oraindik idazletzat hartzen. 5. liburua da eta iruditzen zait igual esku atz bete badaukadala eta behar bada izango naizela. Idazleok euskeraz olako hizkuntza ez esango gutxitua, garapen bidean esango dugu. Gehienez milioi bat irakurle izan ditzakeena eta horietatik kendu adinekoak eta ez alfabetatuak eta bueno, gutxi gelditzen direnak, askok beste lanbide bat eduki behar dugu. Eta idazlea erabakitzen dut, orain otu zait hau, egingo dut, loari orduak kendu, eta zutabegintzari eta irakaskuntzari heldu eta gero hortxe ateratzen da lana. Eta prozesua, idaztearen prozesua, obsesio izatera bilakatzen da? Bai, ez naiz oso pertsona ordenatua, metodikoa, ordu bete pasako dut egunean, baizik eta bota egin behar dut guztia. Eta gero behin bota eta kajoian sartu eta kajoietik ateratzerakoan hasten naiz zer egin dezu eta gualdatu zazu eta. Baina metodismoa ez daukat eta orduan bai. Zer da pasio bat, noiz behinkako pasio bat? Bueno, pentsatzen dut beste idazle guztia bezala buruan bueltaka dabilzki dala ideiak, behin argi daukadanean eta heltzen diodanean, orduan hasten naizela ez, eta hartu zerbait idatzi edo zer egingo zenuken honen inguruan eta hortik eraikitzen hasi. Bueno, eleberri hau edo lan hau sariketa baten ondorioz dator. Sariketek garrantzia handia dute kultura jarduera ezberdinetan, zure ibilbidean ere. Eta era berean Euskal Herrian ere azkeneko hamarkadatan ere onda sari potoloekin bereziki halako maitasun gorroto harreman bat. Zu aldiz sariketen alde agertzen zara? Bueno, nik adibidez azken liburu hau idatzita neukan, eta kasualitatea Euskal Idazleen elkartetik bidaltzen zaigun agendan begiz jota neukan, ez? Baina, bueno, eginda daukadanez bidaliko dut. Sariketek duten gauza ona da, epaimaikeen artean badela literaturaren munduan, editorialen munduan, edizioen munduan bizidan jendea. Orduan, igual ez du irabazten, baina beste bide batetik edo, bueno, behin izena eman edo bidaldi eta irabaziaz argitaletxera bidaliko dut. Nire kasuan, balizko idazle horren bizitza baldintzatuzun lehenengo saria Igartza saria izan zen. Nik urteak nire ematzen, apuntatuko naiz idatziko dut, emango dut izena, eta behin, azkenean ez dakit nola lotxa guztiak kenduta, bidali nuen eta hortik aurrera eratorri da beste guzti hau, ez? Baina beharrezkoak, ni alde nago, sarien alde nago. Eta ez bakarrik irabaztearen alde, baizik eta sariketetan beti beste nonbaitetik gauza osonak agertzen direlako. Eta jendeak bere bidea egin dezakelako. Epaimaia aipatu duzu eta hauen kontan, Leire Bilbao, Xabier Mendiguren, poze erantxia da, alako idazleen begiradapean salitu izana, zure gana? Bai, Leirek eta Xabierrek adibidez badute esperientzia handia bat, Leirek haur literaturan eta poesia gintzan eta Xabierrek duela gutxi atera zuen bere azken eleberria, ez? Oso latza izan da, bien ibilbidea oso luzea da, bien begirada haur literaturan ere oso eginda dago, ez dira atzo jaiotakoak haur literaturan,
Eta, bueno, niretzat biek baietz esatekoa edo aukeratzekoa oso pozgarria da. Zer eman dizu literaturak zuri urte hauetan guztietan? Bueno, lehenengo pertsonalki txikitatik atsegin nuen zerbait egia bihurtzea edo idazlea izatearen amets hori realitatea edo liburu bat, ISBN bat eukitzeak egiazkoa bihurtzea, lehenengoa hori izan da, lortu dut, beste batzuk, igual ez dute bere bizitzako amets hori lortu. Eta hortik hizkuntzarekin jolasteak, hortik dakartzan beste mila gauza izan liteke beste zerbait idazteak, beste genero batean ibiltzeak, euskalgintzan murgilduta egoteak. Azkenean, norberaren gogoa edo asebetetze maila hori igotzen duen bideak ireki dizkit eta pozik nago hori lortu dalako. Bueno, ondoinen gaude Ricardo Arregi eta Martin Ugalderen sorterrian, ez? Basteroko 20 urte bete ditu urrian, eta hementxe gaude, sarrera nagusian elkarrizketa egiten. Aipatu dugu komunikazio munduan, irakaskuntzan eta bestelako gauzetan ere, zu besteak beste Martin Ugalde ipuin lehiaketan, o bestelako egitasmoetan, gidoigintzan, aurkezle lanetan ibilizea, saltsa ezberdinetan murgilduta. Zu zeuk hemen Martin Ugalde bizi berritu zenuen duela gutxi. Bai, sariak 27. edizio izango du, eta 25. izan zuen alako xarma berezi bat, Bastero kulturgune honetako areto nagusian, gotu zitzaigun Urtzi Ugalderen, zurraragizko Urtzi Ugalden jarri genuen Martin Ugalderen papera, eta ez dakit familia etorri zen, eta blako xumea izan zen, herri honek eman duen idazlerik handiena izan da Martin Ugalde, eta 100 urte bete ziren jaio zela, 25 urte ipuin lehiaketa abiatu zela, beraz bi data esanguratsu izan ziren batera, eta gidoitxo bat idatzi genuen, eta txekarri genuen Martin. Baina nire aurrean olako zerbait egitea bada bi aldiz pentsatu beharreko zerbait edo, Bueno, bai, gehien bat esen ideak oso irekiak agertu ziren, olako gauza bat egitera. Bai, lehenengo gauza ematen dizuna olako bertigo txiki bada, senideek ze pentsatuko duten, baina eman ziren, bera San Martin egunean jaiotakoa zen, bere urte betetzen bertan bere liburu baten irakurketa publikoa egin zen, Martin Ugalde parkean, eta gero hona etorri ginen, eta beraientzat azken batean ipuinak oso bukara polita izan zuen eta oso ondo hartu zuten, baina bai ematen du, nik ez dakit, nire gurasoak falta izango balitzaizkit eta hola ikusiko banidez, nuke jakingo momentuetan nola reakzionatu, baina uste dute egun polita izan zela, jaiotzaren 100. urterrena zen eta polita da, ipuiak ondo bukatu zen. Udazkenean gainez protagonista bilakatzen dira bai Martin Ugalde eta Ricardo Arregi bi totem esango genuke, komunikazioan eta kazetaritzan Ricardo Arregi oso gazte jontzitzaigun. Martin Ugaldek ibilbide oparoa izan zuen eta beste bai idazle, baina komunikazioan ere garrantzia handia izan zuen. Baina gero bada beste elementua eta da historia eta generoa, eta nolabait atzera begira protagonistak gehienak gizonezkoak dira, Baina ere berean orain gauden aretoan, Basteron, plaza duela gutxi izenez berritu egin dute, plaza Amorea da Andre Urdinarena, eta hor ere badago bidea egiteko, ez da? Bai, martxoaren 8. buelta hortan, herri honetan arro egoteko moduan gaude emakumeo nola saretzen garen, eta hor badira 4-5 elementu oso potentea dienak herri honetan, eta hoiei esker ehundu ziren milaka oial, eta atera genituen Andoaingo herrian emakume izena duten kaleen izenak, eta okerrez banago, eta memoriak ez badit asko hanka sartzen 7 emakumeren izena bakarrik ageri da.
eta azkena, Andre Urdinarena edo Plaza Morea jarri zitzaion aurretik, plaza honi, baina Andre Urdinarenaren historia kontatzen du, hemen duela 300 urtetik gora bizi zen emakume jakintsu baten izentzat hartzen zen etxeari dagokio. Hala ere, lan asko egiteke dago, herri honetan ikusita balantza oraindik ere gizonezkoen izenen alde dagoela. Gazti kamion psikoanalizatu beharko dugu, ekitaldi hartan zure gidoi batean bizi berritu zenituen duela urte askotako emakume haien lekukotzak. Dena den eta bukatzaldera gara ziren karpetan, kuadernoan, zenbat ideia zerriborro daude? Bueno, badago, potoloena, Martin Ugalde erdian jartzen duen antzerki obra bat dago, hilabete gutxi barru edo bukatutzat emango dudana edo Larramendi Bazkunaren, handoingo Larramendi Bazkunaren honi initzia baldin badauka. Badauka eta hor literaturan gauzatxo bat, eta nire arantza da helduen literaturara itzultzea, baina horretarako ideia potolaren faltan dabil eta kuadernoko horriak txuri dago. Bueno, orduan antzerki obra horren inguruan, zerbait gehiago horretu daiteke edo? Bai, erdigunean Martin Ugaldek bi antzerki obra idatzi zituen, eta interesgarria iruditu zitzaigun ama gaixo dago antzezlanari buelta bat ematea. Ama gaixo dago 1974an, okerrez banago, Venezuelan bertan idatzi zuen lan bat izan zen. Ama euskara da, noski duela 50 piko urte idatzitako lan bat, eta gaur egungo bat kontutan hartzen badugu ez dauka antzik, eta besteak ez dute antzarik. Pertsonaiak gizonezkoa dira, oso markatua daude, hirira doan pertsonai bat medikoa da, herrian gelditzen dena arlote itxura ditu, orduan horri sare sozialekin, kamarekin, eta pixka bat buelta ematen saiatzen ari gara. Bueno, horren zain izango gara, Garazi, eskerrik asko zure denboragatik eta txapera hurbiltzeagatik. Eskerrik asko zuei. Galderak ere altuan ez, irakurri. Bai, hori. Literatura, irakaskuntza, komunikazioa, zein da laugarren hanka? Nik haunditan izan nahiko nuke eguraldi aurkezlea. Eta holakorik egin izan dudanez, egiten dudana da Andoainen egiten diren, adibidez, Martin Ugalde sarien aurkezpena, eta arantzatxoa holaxe kentzen dut. Paper zuriaren aurrean, zer da sentitzen duzuna? Niri paper zuriak izugarrizko beldurra ematen dit, baina beldur asko zera handiagoa ematen dit ideiarik ez izateak. Beraz, ausardia hartu eta beldur hori pixka bat usatu nahian, beldur txiki bat sentitzen dut paper zuriaren aurrean. Handitan izan nahiko zenukeen idazlea esango zeniguke? Nik badaukat, uste dut Euskal Herri erdia baino gehiagok bezalaxe maitasun platoniko bat Joseba Sarrionandiarekiko, eta nik deskubritu nuen Joseba Sarrionandia nerabe nintzela, gero deskubritu nuen bere historia, eta literatur, ipuin, novela edo zinemagintzako pelikula bat izan daitekeena, Josebaren bizitza asko gustatu zitzaidan, oso epikoa iruditu zitzaidan, eta horregatik beti, eta bere lanagatik bereziki, Joseba Sarrionandia izan nahiko nuke handitan. Zenbatek ezagutzen dute zure antzerkigintzarako dohaina? Jose Maria Aznarrek bere egunean esan zuen bezala, katalana pribatuan hitz egiten zuela, nire antzerkigintzarako dohainak Andoaingo herriak eta beste gutxi batzuk jakingo dute, tartean Jon Ander Ubedak baita ere, eta da behar bada aulkiaren 5. hanka
niretzako, ez? Antzerkigintzaren duain hori isilpean eraman, baina etorri zen halako batean sekulako pandemia eta etxera eraman gintuzten, eta hortik sortu edo atera arazi nuen nire barnean dagoen antzezle txatxua, ez baita ona. Smartphoneik gabeko nerabezaroa, zer horrek amaitu esaldia, nahi eran. Smartphonerik gabeko nerabezaroa da ingurura begiratzeko abagune bat. Bikinik arrakasta handia badu, trikini idaztera animatuko zara? Bikini arrakasta izan da argitaratu delako. Beraz, trikini hurrengo baterako utziko dugu.